Kaixo, kaixo, txikiz. Egunon, ostiral aldu da. Guau! Astebete pasa da. Nik uste dut astelenean berri onak izango ditugula. Baina oraindik ziur ez dakigu ezer. Entzun beharko dugu amatxok eta itatxok entzuten esaten dutena, bale? Bueno, laguntzoak, gaur beste animali baten ipuina ekarri dizuet. Ez dakiz gertatzen ari den, baina azkenengo bolada honetan animalien ipuin pilo bat kontatu ditugu, ezta? Bueno, gaurko animalia pinguino bat da, beitu. Eta pinguino hau Tonino deitzen da. Gusten duzuen zer daramatzan buruan? Turbantea da hori. Zer arraio egiten du pinguino batek turbante batekin? Zauka zentxo handirik, ezta? Basamortuko jendeak erabiltzen ditu. Prestatuko gara eta ikusiko dugu ipuina? Venga. Begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, Vale. Ikusten dugu, entzuten dugu, eta isilik gaude. Goiko umeak ez daude isilik, ari dira zarat ateratzen. Nekatuta egongo dira, bai. Gube bai batzutan nekatuta goten gara eta azten gara korrika edo negarrez, ez da? Beraiek ere batzutan nire zaratak entzungo dituzte, seguro baiet. Badakizue nola deitzen diren goian dauden umeak? Pablo eta Daniel. Eta denbora pilo bat daramatzat beraiek ikusi barik. Eta txikitxoak dira bai gu bezala. Bueno, laguntzoak bagoaz, bale? Beitu, gamelu txikitxo bat. Que polita. Tonino. Ui, beitu. Hau, Tonino pinguinoa da. Beitu, jakaiuna, ipurdi gizena eta potoloa, moko laranja, begi beltzak eta ibilera traketza dauka Toninok. Askotan irrizte egiten du. Tonino pizka bat aspertu egiten da. Ez zaio asko gustatzen biziren tokia. Eta ingurura begiratzen du eta aspertu egiten da. Beti da gauza bera. Eta dana dago izotzez beteta. Eta berak hotza sentitzen du. Toninok amets egiten du basamortuarekin. Basamortua pilo bat gustatzen zaio. Gameluak ere izugarri gustokoak ditu. Eta gustatuko litzaioke buruan turbante bat janztea. Horregatik gau batean kaiak bat hartu du. Eta itsasotik basamorturako bidea hartu du. Goizean goiz, Algerrera heldu da. Wow! Hiri berri bat! Tonino pospozik dago. Eta basamortura heltzeko gamelu bat erosi behar izan du. Gamelu honek mina daukanka batean. Eta bestetik ez da biloso ondo. Baina Toninok ez zeukan diru asko. Eta gamelu hori bakarrik erosi izan du. Orduan, igo egin da gamelu gainean eta basamortuan sartu da. Basamortuan, area aurrean, area atzean, area eskerraldean, eskuinaldean, dana dago areaz beteta. Orduan, amonarekin gogoratu da. Zer egingo te du amonak gaur afaltzeko? Bakalaua? Basamortuan ez dago arrainik, eta Toninok faltan bota izan du amonaren otordua. Gero, ama, aita eta Konstantino txikiarekin gogoratu da. Gogoak dauzka beraiekin egoteko. Ez daki oso ondo zertan ari den basamortuan, etzetik urrun. Eta eguna heldu denean, musutxu bat eman dio gameluri, eta agur esan dio. Agur gamelu,
etxera noa Amatxo, Aitatxo eta Konstantinorekin. Tonino pospozik dago. Eta heldu denean herri batera, txalupa eder bat erosi du. Ur azpitik doan txalupa edo txasontzia da. Toninok frogatu egin du hondartzan, eta gero ur azpian sartu da etxerako bidean. Bidetik marrazoak eta guzti ikusi ditu. Wow! Eta denbora pasa eta pasa eta pasa. Etxera heldu da. Danak oso pozik jarri dira. Amatxo, Aitatxo, Osaba, Konstantino, gobioak zeuzkaten bera ikusteko. Tonino pospozik dago bebai, eta pergamino erraldoi bat hartu du. Margotzeko ikusi duen guztia basamortuan. Danak adi-adi daude berari begira eta berari entzuten. Marrazoak ikusi dituela kontatu die, eta ur azpitik zijoan itxasontzi bat erosi zuela, basamortutik ere ibili izala gamelu batekin, eta kaiaka hartu zuela, heltzera basamortu ondoan zegoen hirira. Baina Toninoren bidaia luzea izan da, eta Tonino oso nekatuta dago, eta lo geratu da. Amatxok orduan besoetan hartu du, eta ohera eraman du. Aitatxo berarengana hurbildu da, eta musu erraldoi bat eman dio, eta belarrira esan dio, Tonino, ez zaitez joan berriro, hemen asko maite zaitugu, eta faltan bota zaitugu. Eta hala bada, edo ez bada, zardadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Gustatu zaizue Toninoren ipuina? Oso polita da, ez da? Toninok gogoak zeuzkan beste toki batzuk bizitatzeko, beste jende batzuk ezagutzeko, beste hizkuntza bat entzuteko, beste janskera batzuk ezagutzeko, baino gero faltan botatzen zituen Amatxo, Aitatxo eta Konstantino. Zuei ere horrelakorik gertatuko zitzaizuen, ez da? Ziur baietz. Bueno, laguntzoak, asteburu ederra pasa, argi izan, larun batean eta igandean faltan botako zaituzte dala, baina astelenean gogo pilo batekin bueltatuko naizela, zuekin berriz ere egoteko, bale? Agur, agur, txikiz, oso ondo pasa!